Gaur jendetza bildu gara Iruñan, Euskal Errepublika aldarrikatzeko eta erregearen aplikazioaren aurrean, makillaje operazio honen aurrean aurpegi garbiketak ez duela balio salatzeko. Errege familia, Frankok zuzenean izendatutako familia hori, simbolo bada, geure herriaren eta estatuko gainontzeko herrien izaeraren ukazioa, erabakitze eskubidearen ukazioa. Eta geuk EH Bildutik garbi daukagu hori dela gure aldarrikapena, geure herriaren erabakitzeko eskubidea eta inongo instituziok ez digula balio geure herriaren erabakitze eskubide hori ukatzen jarraitzen duen bitartean. Aurpegi batekin edo beste batekin. Monarquía!